bigarren eguna egingo dugu gaur Pirineotan elurrarekin. Eta ez dakigu zehazki ze gailur egoko dugun, batero bat igotzen badugu. Beraz, atzo bezala gertatu ez dadin, gora iritsi arte ez dizuet esango zein egingo dugun. Gabarditoko basetxetik atera gera, amarra kaldera, eta orain foraton erantz goaz, gero erabakitzeko zer egin. Euria zidigun aurren, aurrera jarraituko dugu, eta objektiboa pixka bat garbituko dut. Lurra nahiko biguina dago eta ez ditugu raketak ekarri. Horko hori bizaurin da, baina gehiegitxo guretzako gaur bezalako egun batean. Beste hori egingo dugu. Ez kranpoiak eta egia esan raketak ere ez ziren hain beharrezkoak. Azkenean egin dugun mendia 2.760 metrokoa da, horratzean ikusi zuen Kuta Baixa izena duena. Eta orain aprobetxatuko dugu beste tontortxo bat egiteko. Misión cumplida. Misión cumplida, bai. Gaurko nahikoa.